doia eguna, ze sentsazio dituzue? Sentsazio oso potentiak, egisa esan, beti gaz urduri kontzertu baten aurrian, baina gaurko eguna oso berezia da, batez behi oso nomenaldisa dalako, eta benetan bizipenak ondion areagotu itxen die. Eta gainera Josulako gertutik ezaututa, berekin taldian jo izendakoanaz, eta bai, gora bera pilo batekin. Negarrak, barriak, eta kriston sensazio piloa, baina egun oso politxa. Kriston antolakuntza jo die elgetako jendiak, eta oso pozik egisa esan. Jente asko elkartu zarie, asko eta asko Josun gertukuak, zela gogoratzen duzue bera? Bera, niretako kriston bihotza zaukan pertsona bat. Oso zabala, kaskamotza, buru gogorra, bai, baina kriston antifasista izaeria erakutsi duzkun pertsona bat, eta hori barruan eraman gau betiko. Pentsatzen dut, emozio zurrunbilo bat eukiko dozuela hor, eta baita, hilabete batzuk atzera indabe, berriz elkartu, berriz ensaia, hau zela bizi izan duzue prozesu hori? Bueno, gisa esan postasunez, ez? Batetik, azkenean Josu geure lagun esan, gure astapenetatik beti horregondako mutiko lagun bat esan digun, eta beregatik elkartu gare berriro behi, isa 3 urte hostien, eta gisa esan guretako proposamen bat oso simplia baiet esateko, eta elkartu gare gogotxu, hemen egoteko, aspaldiko lagunak elkartu, ikusi, berriro kontzertu baten jendiakin egon, eta beste barik. Hemen holtzan zauzienak ikusitza, elkartu dan jende guztia ikusitza, horrek esaten dago, ez da zelakoa zen Josu? Azkenean Josu oso ezaguna zen hemen inguruen, batez guk Bardulia esaten gauen hortan, bera, doi taldeki izen da, hemen talde pilo batekin elkar banatu dauen eszenarizua, eta orduan oso tipo ezaguna zen inguruan, eta azkenean oso tipo jatorra, humila, hurbilekua, eta oso maitatua, ez? Eta estima hondikua zen, eta gube, zentzu hortan gure aletxu epini gure gauen hemen egoteko, eta ikusten da, jendia gogotxu zauela. Gogoratzeko eguna izango da gaurkoa, baina gozatzekoa ere bai, ez da? Batez be gozatzekoa, eta ziur nau Josu handi goitzik oso harro gongo zala gaur hemen elkartu dan, edo organizatu dan guztionekin, eta azkenien danon gozamenerako, eta jai bat azkenien, omenaldi bat, baina danondako jai bat. Josun oroitzapen asko, segukamen elgetan bizipen asko uki gendun ostia da hoieaz da pilo bat kontzertu jo izan gendun, eta gaur batzen gazen talde gexenoga lehenako Barduliako hori deitzen dana, ez? Orduan amena ontsa iagata ezin para bata saluda, eta hori unpo bipini azta, zen eizu izate. Emozionata, bai. Gogoratzeko eguna gaurkoa? Bai, pasada bat, ez? Askanin gaina bizkate, Joni Gerri huelte,
panata onga urte batzuk eta beran omenaldixatxik batuga berriz. Eta, enjarrak Mosku, batut, bezka beste 3-4 kontzerto jo, ero, ez daki hau ze pasako dan. Eta, ona Elgeta jaten gehu zela, bera sakorraten, ez? Hori, beti guan agertze zan da, beti guan de triple gau pasa, da orduan esan hau gaur beratxik, gaupen gau beste bat. Zelakoa zan estenatokixak espazioak berakin partekatzea? Oso berezixe, gaina gutzako Joni Morun hasiera zin bebai, Ostia da Morun euran hasiera zin, eta orduan txeguan hori binkulu lortzen barduliako talde askoren hartin, eta Elgetakukin batez be oso harreman hona auki gendun. Eta bera Josu oso berezixe esan bebai pertsonaje, baina pertsonaje maitagarrixe, eta... Elgeta ondarru azkanin filin handixe izan, gexen bat beraz, da hoxe, azkanin lau minak eginan eta hoxe. Gero asko tortezan ondarrure, eta han eute eginan gaure zerbezatxuk eta gaur abentura kontaten, da bai. Gozatu asko gaurko egonaz. Bale, eskerrik asko zegoei eta besarka bat denoi. Girua ematen da benez ona, ez? Jende mordua etorri da eta sentsazioa, danetik, ez? Pena pixka, postasuna, da, Emozio asko naztuko dira gaurko egunean. Larregi. Hala, emondotzazu ez, jaigirua, gozamenerako espazioa hori be importantia da eta batez be pentsatzen dotola nahi dozuela bera gogoratu. Bai, bera zan mogukua, ez? Eta honena hautsi zan, kontzertua, da mea tristia da, ez? Bea horra ongoa, comiéndose los cojones, porque Elgetan hau montatzia eta bera ez egotia, ez? Espero egotia, ez? Orgoixen, baina, hori, bera zan mogukua, ez? Kontzertua, berria, eta hori. Unkituta gogoratzen dozue, zuk berakin taldia partekatu zendun, zelako urtiak izan ziren? Honenak. Mila esker eta gozatu gaurko eguna. Bale, eskerrik asko zuei.